Bueno, egunon ba, beste hon batez nire kanaleko jarraitzaile ezaten guztiri. Gaur kontan besta plantxo bat itxiko asmoa dauku ba. Gaur kontan desberdina izango da. Vale? Bakit beti iguala esaten detela, baina bai da, gaur txerrendu nahi nire plana, usten duzu hemen ne txerrendua, nau, etxarriko tren geltokin. Bai, nahi pixka harritik kanpoa xamar dau. Hemen etxarretik gataun aldeko kartera hartuta, seitun ezkerre hartuta. Vale? Idea zein da gaur? Plazaolako trenan lehenauko ibilbidea jarraitzea. Vale? Orduan hortako hemen tren hartukoet, mendi minutu atzuta hilau behar da. Hortio, mendi etorriko da. Eta, bueno, Iruñaino joango naiz. Eta, boixe, Iruñatik gero, idea da Iruñatik Irurtzun aldea joan, Irurtzundi Lekunberria eta Lekunberritik Andoaina. Vale? Danak oso bide politia dela esaten du, baina, behin ez zetein da, egualdie nahiko politia dau, eta ideia hoxe da, vale? Horti hartuko deu, pam, eta, abertzen muz, vale? Eba, torri nekin abenturatxo honta. Tira, eta hementxe, Iruñako tren geltokia, bai? Hala, ikusten duzu, Hala, hona esaiatu nahi. Ez dit, interventori ez da pasa, ez dut ezer ordein, ez dakit. Multan bat aiago zaian, ez dakit. Oain bardet, bidealdeateako naiz, eta ingo dut ezkerraldea hartu gara. Berriozarraldea, bale? Orduan, bide hortatik ezkerrea jongo gara. Eta nork esango zenei, hemen txerrendu nibiliko nintzela, gaur, bakizuen unan, atzen utzi dut geltokie, eta mendik gaurra horrea esan dezan, Decathlon daula horra horra. Decathlonene azpitik pasatzeko bide bat dau, eta Berriozar gurutzago dut aldenik alde. Hortxe Decathlon. Eta hemen azpitik bide bat dau. Bai, kokatzen zeate, mentxe Decathlon. Hauxe da Decathlon. Vale, eta nikoen Berriozar, aldenik alde, gurutzago de bestaldeak. Tira. Eta puntu ontarte Berriozar igaro du, bale? Esan, bidegorri polit bat daula Berriozar danaz zeharkatzeko. Justu bukatzea trenbidea pasatzeko, baina bidea hemen 500 metroa. Bale, hemen bi rotondak pasau, eta nun ja sartzen geha gure bidean, hemen Aralarreko bi gasolinera hauek bat diba, hementxe, babida. Hementxe, ja, bide honetan sartzen da. Vale?
behi dauzazue. Landa bidea edo, markauta da. Vale? Hemen txasten da. Vale? Hemen txasten da bidea. Vale? Orduan guk. Hemen dixea. Hasiko deu gure bilbidea. Vale? Aralar gasolinerako hortantxe. Vale? Zati aurretik ez dago tramoik. Traka utzi dizuet geltokitik honean nola etortzen da. Baina berezko bidea hauxe da. Vale? Orduan gu bidea hemendik aurrera erratuko du, bai? Hemen txasten da gure bilbidea. Ze politia daun inguruna. Gusten ez da? Gari eta bildutu ez horrara, eta lastoa behatzaia. Ega, hemen tipi-tapa, Irurtzun aldea. Bide dezenteko apunta. Tira, eta hemen dixegatu du, bale? Plazaola naturbide hontatik, hemen poligon industrialetan gare, Nagore Cars eta badare ba, eta Televisión Navarra edo, bale? Hortik ja, atatzen gaia, poligon industrialetik, eta ja sartuko gea, Plazaolako naturbidea. Bale? Ja, esan duzan bide hau dala. Ez dakit justu hemen izan lehenako trenbide bidea, baina, bueno, hola xero markauta. Orduan, tipi-tapa, gaur reune luze xamarra jungoa. Hala. Tira, eta hemen azkeneko Iruñaldeko herriskak guztetu, hala? Oda berri goiti o berri osuso, hala? Eta hemen ikusten ez du, Plazaola naturbidea, Camino Natural de Plazaola. Ja, arkupe hau pasau, eta ikusten duzu ja sartuko gea, bueno, Plazaolako ibilbiden, vale? Orduan hemen jarra ja, akabos herriskak, vale? Bueno, kamara egordingo, ez dela muturra zereko nahi da. Zele kutsa politia. Recuerdo oroitzapenean, Plazaola trenbideko tunela. 1914, 1950. Hortixe jetxigea, bale? Hortixe jetxi, torreagoaz, behiazazue, ze bidez zoragarri da. Eta uste dela Eurobelo bat. Hortik aurre. Bailariei. Bestela ikusi egizkien herri. Elkarte herria. Herriak bizirik. Oizte, zerren mujaetxeat o herri hor daula emateo. Elkarte. Ez, Oteiza da hau. Oteiza da herritxo. Oteiza. Malkarta ez da ginen zen. Tira, aurrera. Ustute bidea, xamur. Pixka goraka, baina ainuri paren bat. Hementxe, Añezkarko gainen. Bueno, hoxe da Añezkar. Hementxe gaine hartzen dona, errepiden laue da. Txirrindun. Hala? Hementxe bat da. Zaratxa paren, hortxe utzireu zaratxa. Hemen Iruñeko baiara hartzen dut, bale? Hemen Arlaba ari. Tira. Hortxe txurregi nola ikusten dan, Ikusten duzu, Gaztelu ez, zati txontxor horren hartzen egongoa.
baina, oiloko baiara eta hoi dana gordan. Eta hemen gaztelua badau, urrun hone etozen naizen. Zati leku hau ez dut bat ere ezautzen. Hemen dana lastoa, gari bilduta. Peajea hortxe utzide batzen. Eta bagoaz bide, ustez be bidea xamurra daula. Tarte galdapatxon bat badao. Tira, a ver, errepide normal baten bilauko zuena bezala. Agarri bero pixia ditu lagar. Tira bazen. Bueno, onartu barra dao, hemen leku pareaten badarela aldapat dezenteko, hemen 300 metro hola igo diteu dezenteko aldapa. Nik uste zehatz mehatz ez dala trenbide leku, Trenbidea zenbaigunetan errepidea daun leku tio jungo da. Zatik ustezu, hemen 300 metro badare, jende asko oinez da nire tramoat oinez zeinet. Eta hemen 13ko aldapeago dago goitibera. Orduan zehatz mehatz ez da trenan bidea. Baina bueno, oso leku politia da, ikusten ez, zehatxe gina da. Bantxe, zerre jandet eta jandet, eta bagoat bera. Hautzaka. Eta hortxe aurren erga. Irurtzun gaineko mendia. Nik ikusten dut, ez da ikamaran antzen batean, Trinitateko ermitxa, eskubi. Txontxorra baino bere esago eskubi. Eta mentxe, besta herri txikiat. Beran zeinan. Bidezati partekatua. Bueno, bai. Sarasate, hau da Sarasate. Eta horratzen hemen behar doan, nunbait, Arriondi horratzen. Nekin egin da zarete. Kokatzen zeaten nundan, hau? Sarasate, zetxe politiak, Tira, ikustezu bidea. Venga, batzen da. Tira, hemen guatzala. Gulinako zubidea. Batzarra, no? Ara. Mira, hau bai dela. Trenan bidea, ez? Mira, tan Arriondi da. Antxe, hoxe da Arriondi. Ige politiak, Tira, guazen aurrean. Hemen aurkia Irurtzuna eleatzen. Euskazu, kenduta bi hiru tramola aldapatxuk. Ez dala, bueno, oso bide erosoa da holaxo da bidea. Atxurrei. San Miel. Gaztelu eta txurregi hortxe. Irurtzungo lehenengo etxe diok. Gaztelu horrezkarren txurregiko aldapea, latza da aldapa hori. Nekin jarraitzaile bali mazate, egin da daukazue aldapa hori. Eta gaztelura bai. Hemen aurki egiatuko geha hoxe Irurtzune badauke horre
autokarabanantzako gune bat, eta nik uste inguru horta jatuko gara. Hemen dia horki. Bueno, hauxe da gaina. Zer ganea eta hauxe da. Hauxe da. Autokarabana gunea, hauxe da. Basta hola bidea. Bai? Hemen txeak utxiko izte, eta gero bideo hortatik jarraituko du, bale? Venga. Bueno, hemen txegatu neok, bale? Handin etorrek, bale? Bizikleta zaleri datorren lekutik. Horti seitu barriat. Hemen jakintzazuela karabana, autokarabana lekua daula, bale? Eta hemen oso garrantzitsua lagun baten iturri, bale? Iturri ondo torreko zazpete hor, euskitan degia, bide guztia euskitan deg, eta bale, nik bain horti horra seitu barriat. Bale? Eta hor txezerek biaizpak o biaizpe. Oso, bazeo kontroversia txiki bat. Biaizpat, dos hermanas, bezala horrezkarreko ikustek, bueno, hortxea eskubikoa. Edo biaizpe, bajo dos piedras, bajo dos rocas, biaizpe. Aizpa edo aizpe. Vale? Ba, bueno, ez da jo egia enrolla nahi. Hortixe, bazte gaur. Venga, bide asko zuko benita. Eta hemen sakana egia, okerrez paneok, aio esan oso. Bai? Una zentik. Hemen ja, larraunate. Hemen txe, biaizpak, o biaizpek. Ben igual itzal geixio zuzeo. Eta hemen, momentu baten errepidea atatzen. Eta errepideen tramotxo batin behar dugu. Argi izteugot. Ez da multea izangoa, no? Baina, bueno, argituta dago. Egun, arazoik ez. Presko dago, Opa. Hala, hementxe, honek ireutu hemen. Hala, hemen tramotxoat, sobrare, biden da. Biden da, biaizpa kontan. Berro metro. Venga, segin berra. Tirat, hemen indeu, ze, 500 metro inditeu. 500 metro inditeu errepidez, ai. Boixe, 500 metro inditu errepidez, eta hemen berriz, Eurovelo tramo hartu dikeze. Ni italiano okinko izitzaen nintzen, baina, bueno, ez du sobra bide zein nahi da. Nik hemen dixingot, bale? Tira, bazen. Hemen oso bidea txegine dago, ja errepiden azpitigoak, itzalen, errekan ondon. Hortagin larraun ibai edan, no, seguro. Bide politia da. Urpean gera daitekeen ere mua. Ostra! Inez gurutzatu. Zergatik? En italiano atzuk iniz, aurratu, atzeatu. Itzaldekua. Oso. Pentsatze eta aurki behize aldape hasiko dala lekun berri arte. Ego karrezpan hau lekun berri da puntu igaltuna. No, bueno, jende da bilemen.
Oso atsegin leku. Hementxe, Latasako zubitio, Latasa herrixoa sartzen. Hor bide kontratik etorri eztek. Nere bideok jarraitu balin baitu zue, hau ezautuko duzu zati Sakanako ibilbidea, bilaldia, hemen Irurtzun egiten dana hemen dipasatzenak. Eta hemen noan anoa puntue. Eta hoxe, nire bideoa hemen dipasatzen dek. Ikusten duzuen markauta daula, Eurovelo bezala. Bide xamurretuk. Kenduta Irurtzuna sartzeko bi pareat iruat aldapa, beste adek, bueno, tramo goraka bazerek, baina bueno, oso ere mangarrituk, oso bide luzetan dek, eta hoxedek Latasa herria. Egurretako katxarrok, Plazaolako lehen neugo trenan geltoki, gaur reunen taberna edo dek. Por cierto, kriston hostia sartze ziren. Men etorri zen ez, egola iten dietarteka argin, bueno, espektakulo bat eta hola, bide ontatik gaina. Venga, txao! Eta, joder, taberna hortan, kriston hosti sartzezki. Bena, noa puntu egiten dek, Irurtzungo bilaldi, Sakanako bilaldi. Vale. Eta beize, bide hontan, biden aurra mueztek, Plazaola naturbidea. Bazen. Ur salton bat ezagumen. Garai bateko errotea. Oinez gurutzatu. Urritza. Naturbidea, hemen didepa. Hemen izigaro barrazepa. Hartzen dik, argiteria gabeko tunela. Eso, irterea ikusten. Zeleko politika egizten ikasten hor. Eta guain, ea nindian. Hemendik ezkerrearek, eta hortik eskubia.
Ba, hortixe getoze biden, hemen txein dio estopau, atea gurutzau, eta hemen isek zaituko dugu, bale? Ega! Ba, mentxe, Larrauni baien. Lekun berria 5 kilometro hola gatzituk. Eta mentxe batzak pixkanak agoraka, batzutan, euskitan, erreka kontra, baina bestetan benetako trenbidea izan dako lekutik, usteztu, Hau bai pentsatzen deala garai bateko trenbidea zala. Itzalen, presko edo. Euskita baino bete behintzat. Bero itxeik, baina hemen pagope hontan guztua jute bat. Baina ekarri urbotilak eta, zati, bueno. Euskitan da desenteko tramoituk eta ezki pasako zu beste bat. Hala, ibitapa. Hementxe, garai bateko trenbideen tunel bat. Txita ze, Hosti, ez dezuen notauko, hotzatan etortzeko hortik gaizea. Bizarretutan hori eta bustiten egela. Hotza etortzen da. Joder. Hemen joteko goa ematen. Sinisteko adek, Kamaran ezin dezu antzema baino. Oantxe mugiroa nola jartzen ziak, Lekun berria 2 kilometro. Hemen txendikok, tapa, xeniat, Iruña, Berrio Plano, Sarasa, Irurtzon, Latasa, eta hemen txendikok, mugiro. Eta hoixedek sobrareo. Bidea hortigon, baina bueno, oain txerrinduna hortin. Hala, venga, tipitapa. Tira, eta hemen txegarela, mugiroa hilatzeko hontantxe. Hemen dago, Iskiarko urjauzie. Iskiar dago. Iskiarko urjauzie. Hala? Hortxe preskatu atartzen egazua, jendea da dagoen. Hemen ikusten ez du, lekutxoa daula jarrita, lasa ioteko. Guk aurrea. Hortxe dau, Iskiargo urjauzie. Hementxe, ez da tunetxo. Hiri gabeko tunela. Eta hola naturria. Ikusitzazuen, leku politia garen. Ikusiken da bidean naiz da kamaran izan ondo antzematen ez daukelako holako sentsibilitateik. Hala, batzen horre. Hemen mugiroako bide honetan zia trasa bat bezala zego. Zia bainatze egotea jende hemen, no? Gure estankatu egin. Oso garbiztek egongo, baina oso leku lasai edo. Karrena gara iotan, euskik pixak kaskau itxeik eta biopitik, baina bestela leku jarra ego. Lasai, aldapai gapen azte horren ustez da. Bueno, hemen ematik bailara zabaldu itxala pixat. Hemen zaitzen jau, beste presako uron ondo, baina bide. Hartasoro onden ingurun. Ja, igar xamarra zaregoiko haik.
Hementxe horkia Lekunberri aldea jatzen. Leku lasai oso jende gutxi zeilek, bueno, astelen badek, baina deuzki pixaritik, jende igual udaberri nio gehiago ingo ikau. Bueno, oso atsegin ere lekue, earki. Eoteko lekuk eta dotore darela ematik. Parketxok eta tratatu gabeko ura. Ure zegor. Bueno, hementxe ja, ikusten duzu, hoi okerrezpana, ja, Lekunberri da, edo Mugiro. Hostia, esango nuke Lekunberri dala. Mugiro handau gainen. Hantxe dago ja Mugiro. Hau ja, Lekunberri izango. Tira, ailatzen ja. Bai, hementxe ja, Lekunberri zartzen. Lekunberri zartzen. Ja, sartuko naiz. Hortxe dago, Plazaolako tren geltoki ezana, o Lekunberriko tren geltoki ezana, hementxe gainen. Zuek ikusi zezuen, bidetik aparte gatzen baina. Hoxe da. Horko, hoxe da. Hoxe da. Eta negin goet, hementxe. Geldi bat. Eta bazkaldu bat hemen. Ukailotxo bat eta urtra bat. Hauxe, Lekunberri. Etxiztaletan. Bat. Eta itirikita da, no? Hortixe zen, bidea goraxo bat izan. Hala, bueno, hementxe geldialdi tenik. Bueno, hementxe kantina edo ez da, geltokiko taberna edo. Kasualia da, astelena itxita. Eta hauxe da, bueno, hemen lehenako geltoki hauxe zen. Hauxe zen lehenako geltoki. Hemen ikusten dut badaola bagoi bate bisitatzeko aukera edo. Itxita dago kantina, astelenetan itxita. Eta hau da, denda bat ezela edo interpretazio zentro bat edo zerbait bada. Kasualidade itxita. Bueno, hementxe jango den izarrak. Eta martxingo den gero. Hala. Ez turismo bulegoa dago. Turismo bulegoa. Baina ez da ipa. Itxita dago.
Tira, eta hemen txebeize. Hauzi zemarko litzeken bidea. Abitxuko gabeize. Hortik. Aurrea. Hemen itxe bidea. Tipitapa, tipitapa. Hemen itxe. Aurre jarraituko da. Lazabla natorria. Lazabla, bueno, hemen ongi etorri ematen du ezetik. Jende asko hemendik egiten du. Edo ando indigonea, edo hemendik andoaina, edo. Vale? Horrati hemen ongi etorri bezala. Nik oso Iruñetik andoainikoan. Bestalden zer da. Arala, Sanien guantenak bestalden ikusita. Mendian bestalden sakana dago. Etxetxo orte politia. Leku politia. Lekunberriko Malkorra. Hala. Eia. Eta Lekunberri. Hala, menetu netxot. Leku politxek, Ze lekuk. Benola, mantenitu dien lekuk, ezkerrasku bi paretak ikuste dituzu, trenbidea zanekoa, hor bideek eta indata, ze lanak. Ze politxe. Itzalekotan gaina fresko. Pagope hontan erkiotea bat. Ze leku politxek hemen, lekun berretik. Zubitxo batzen hemen lehena. Bueno, oaindik badaula, badirudi. Ze politxe. Ze leku politxek. Ze leku politxek. Ze leku politxek. Eta presko, haize presko dator hemen. Ez da zuen entzematen baina. Ze leku politxek. Ze leku politxek. Ze lekuk. Ederrak. Oso politxek. Eta zenbat tramo dau nolakoa, Presko. Eskertzen da, gaur bero itio eta... Bueno, eta hementxe, ibilbide hau ez daun itxendonetako, ezaguarritako ateo. Uitziko tunera, 2700 metro, vale? Argiztatu edo, oindala gutxi obratan jondi, hilote pareat. Eta, igual, argiztapen jartzen dira. Ostras, hemen itxendo, hotza. Hotza itxendo benetan, Izardiko nator da, ostras. 2700 metro. Ikeragarri. Iruditzen zait. Nik alare ekarri indetzea, frontal bat ekarri dute bazpare ez negin argiztatazionik eta frontal bat ekarri dute. Ostra, hotza itxeo, ez da broma.
Jertxe bat baneuke, jantzingo nuke. Ni hotza ondo aguantatzen, baina izardikin da, hotza auket. Holaxe 2007 metro, bale? Tira, minututxo atzuk izango dira. Ez da gitantzen batean, belaino eta gana dau. Holako ezetasune dau. Putzu inda dau karreterea. Osa, blaina dau. Belainoa. Ez da ondo antzematean baino. Tira, guazen hau. Uste zuen ingo arazoik ez daukela bide honek. Hormigon impreso edo dauke zen nola ditzen zaien honi. Hemen ez. Hala, guazen hau. Halako baten bukaeran. Denborak noa, ni hemen, denboratxoa noa. Erdindare metro batzuk, 60 metro argipe, eta ifundituta, bazparek gatu inaiz. Impresioa ikentzin eskinatea joman itzela, eta mobileko argi epiztuet. Eta hemen ja berotasun ere izen notatzen astea. Osa ez da usinesteik zer hotz eikion tunele marron. Ikusgarria da. Ikusgarria. Bueno. Esperientzi politia. Ze bero hori zen. Bueno, peitu zazue, nola gatu den beta horrekok. Hotzakin no, belainokin no. Zagit? Mateo, frigorifikotik ateatzen botila bat ezela. Hola xiral. Ikusgarria. Eta hemen bida. Ezetasun tantan agi uste juzua. Kiston ezetasun ez dentu nuen. Bueno, hala, guazen baur. Bueno, eta hemen dik aurreia beheraka dara uste nik. Uitziko tunelak parte gaundina goitibera indenik. Pedale joman behin dut. Ordu nik uste ja goitibera dara mende horra. Baina, zer lekuk, zer leku politiak. Fresko. Zer politiak. Iluminación, sin iluminación y en curva. Arreglo eta gerek. Arre, marko jat, argie. Bueno, frontaltxoa jarri diat. Ikera garriztik egiten, baina, bueno, bidea ikusti behin dute. Eiken dik. Honek ez dik ezer. Mozmontarik. Irteria ikusten dira, urtea. Etzian behar. Hala, gatu. Etzigen ningo, aizerrota dinorik. Etzigen antzematen nien kamaran. Aizerrotak kontrolpen etzizken nigorik. Nola engatzeko, nahilek. Hore di, leku edarrak. Autentikok ematen denak, Autentikok ematen da. Dottore, fresko. Ze leku dottore. Leku dotorek. Hau egan garriote eura. Bai. Turri ez da bek. Erra. Espiziotan etorrak.
Jota, uitziko tunelen jartzen zuen, zoru ez zikin ezola, baina behar zazuen nola gatu zaiten hormigoi hau txea bezala. Baina. Eskerrak nire txirrinduk zeak dozken. Guardabarro dozken. Alaren. Txon Kristo. Bueno, erra iturri, erra. Alare, oain gutxigo botatzea faltan zati aldapa bera data. Ega. Bueno, baina, egira ezazue, hortxe grabadet iturrin, ze leku zoragarri edan hau, Ez da ginungaren baina. Osea. Osgarri, Ze politxe lekue. Ez da gindualden gehatzen dena baina. Bakit urruna lehitza aldea gehatzen gara. Bueno, espaldi ikea ez diatin. Ikein barko diza. Itxuria bestela galduko zueta. Ikein behar da erak hemen motile balin baiz. Aukera politxedek. Trena hartu... Zigan nolain... Iruñaino trenen egun, ni behintzat aukera ez gate txarretia. Oide, etxetxo hemen. Ekaguen diez. Ze politxe, ze bailara. Ze bailara politxe. Ze horagarri ere gau. Ez denean, aukera politia dela. Tren hartu etxarri, horrela leku batek. Gatimar dogazpare. Zuek sakanat ikusten badia zue, aukera politia daukezue. Iruña jun trenen. Eta gero, bida hortixa. Ze politia. Iruña juntrenen eta plazao lan bueltau eta Andoainen jetxi eta beizia trenen bueltau ordizia o behasaina eta gau, bestan majumarko ez da zuen eta Goierritik ikusten manazue bazuek aldeantziz hartu uzea trena hartu ordizien o behasainen Andoainen jun trenen eta Jesus, mentunela beize Andoaino jun trenen ibilbidea du Iruñaino eta gero beize honen bultau txarria o txesua baina bestan bat etorri bertu itzazuen gero bila baina bueno hoize ze lekuk nik hau gona ditxe Mendia 10 kilometro lehitza ailatzen neok, eta nindu neok. Ze politia dira. Joder. Bai, gragatzen nahi neok. Ze politia bailara. Ez nahi hemen, izerrotak. Ze dotorea, no? Ze dotorea. Ez de gaspertzen bat hau ikusten. Gomendagarri oso, bale? Netzako parte izaiena, gogorrena, Irurtzune iritsi arte, bale? Iruñatik Andoaingo norantzat, bale? Irurtzuna hilatzeko aldapatxo batzuk bazarek nahiko potentillo. Gaine txerrenun ibiliztanak ez dizki gatako. Zati, bueno, ez dek zehazki trenan ibilbidea. Sobrare ezin mantendu. Eta aparte inizkie. Ata, unemate igone motel, lana mendie.
Hemen ebatzeo, aia. Aia, eta ez nogai auzotaz, aurreko nentera honeo. Aia. Peru arrio, zer deko? Peru arrian deko. Kamara gozume hori batean. Bueno, grabatzeko imame bakarri dizketa behin izan. Esaten izuen emetxe tunela sartzen gehan hortan. Paraje zoragarrik. Zoragarri dituko benetan. Ez ezko esaten donak, ez zego sentimentik. Han irutu zaiak, zerbait. Perurenan Peru arrio beste izangoek. Seguro. Ara, beida, inguru hortan elek. Unartu garrazeok ikusgarri dalaleko. Zapolitia. Hala, baten bat. Beida, leku zoragarri hontan Peru arria hortxe. Eixe delekuat bisita barko jaten abize. Baina, bueno, gomendagarria erabat leku hau, Aurtxikeneko tunela, 72 metro. Aurtxikeneko tunela. Ze politia leku. Oso politia. Eta gaur honen ja, txerrendu bizikleta elektrikoa garen honekin, bueno, inungo aitzaki getzeo, Eta osi barri getzeo, gaur honen alkilatu iten izkie, alkilature iten izkie, Peru harrian ditxe. Peru harrian, zer leku, zer baiara politik. Zer politik. Hemen egun da, nimarko ere, baino. Zoragarri bainare. Hala. Guazen. Hau dana zoragarria. Eskaldi erotzuko grabatzen aitzei baina. Bueno, Iruñetik Irurtzun aldea baino askoz leku politiagoa de gau, Askoz politiagoa. Goxogoa, txukunagoa, itzala, leku, behiratzazu, Oso politia. Baina, lastima, etziok bide guztien grabatzen juteik, zati baterik eta tarjeta memoriaken neurri batzuk eta piztina txikiak, piztina mundiatza, Eta bueno, hemen ja beradek, pedale iman beniko. Eta itxetzea dandoina, ja gutxi gura bera más o menos hola izango ala. Beira, nintxe. Leitza. Hala. Hortxitza leitza. Ze politiaken leitza. Leku garbi batetik grabatzen da. Hemen, Zoragarri lekuk, Zoragarri lekuk.
Ez nekian Leitzaparen olako tunela hundiezionik. 659 metro, joder. Argiztatuta zeo gaina. Eta hemene hotza etik. Hotza, Ez fresko hotza. Bueno, ondo etortzek, beroko egunetan. Bita, venga. Bueno, bat dudagabe nik izango nuke hemengo parte hau Lekunberritik Gipuzkoaldeako parte askoz politia badala, Iruñatik Irurtzuna eta Lekunberri arte, bueno, Lekunberri nahiko politiedek, zati ja hasten dega zaltzen trenbideko paretak eta hemen olako lekutan juten gaiztek, nire Lekunberritik aurrea. Lekunberriaino ez degain politik. Bueno, hemen hau etzok politiago izateik, beste itxusi bat balimadek. Argiztatu a los cojones, atzeko argiztatu. Bueno, hemen txen lehitzan, Ze politien lehitzan, Ze etxetxok, Ze leku politien. Zo leku politien lehitzan. Bueno, hemen di ematen donez behintzat. Ari da nahi guelte amazan. Zopa, txuix, ia ere no mutu. Ze etxe politik. Ibaienea. Ze leko politik, geltokia. Gari bateko geltokia. Egur zale. Ondo gomenalditxua bezala. Hemen garai bateko geltoki. Zerbait bazeuki, Museo tipoa. Razaola. Helikoptero lur hartzeko leku. Hala, forra horiona. Ez teka espaldi ikusi hola bi. Gue gareko kotxe. Bueno, Leitza. Oso politia. Razaola naturbidea, bai. Hemen dixerek. Zelekuk. Hor Leitzaran autobia. Gainean, eta gu hemen beraka. Hando ainatea. Hor jartzen zian 2 kilometro eta muga daula. Naparro eta Gipuzkoa artekoa. Haude gozatu hau. Batipatu hain beherak hau atzala. Egi izan leku politxedek. Oso politxedek.
gozatzeko. Bueno, eta hortixe getozek, hemen txedek, muga. Leitzatik Andoaina 25 kilometro zerek. Vale? Leitzatik zematik goin ustean honea. 8 atola. Bueno, hone arte bideo nazeok, beda Andoaingo parten zer daun. Kakazarra, balastroa. Tira, kejauko goiztek. Hala, venga, itzalen goztek eta aldapa bera, así que kategorin goza duzazue. Hau merezidik, Bueno, eta hemen txe mugea pasau eta Andoain aldea, parea kilometro eta beste iturritxot bat zeo, Justu bali mazeltzete uregin da, vale? Hala, venga, oin kamara egin zego dibiltzeizatik, toduna zeok eta bidea nivela ia salto gazamat eta uistu bagra hobiet. Mugatik aurrea dana holadek. Erreka inguru hontan, bailara itxi hau. Bailara itxi haudek, etzio gerrik, osea, baso-basongoaztek. Orduan, ikusteko gutxi zeok egizan, kehiozeok naturaz gozatzeko. Naturaz gozatzeko. Ostazue jendea ibilitzen dola hemen. Ibilitzen dola. Horre, kaixo. Mira, beste bit. Horre, kaixo. Eta hori Gipuzkoako alden askoz tunel gehiatzok. Txiki goituk ez zere gargiztota. Hop, ana ura. Hala, mira, ur jauzia. Zarrega. Salton bat odega. Mentzik ez dut ezan leku bat gaina 1000 eskalones o... Hostia, badala hemen du maite... ze pena. Eroita basarri. Ze lekutan, Ze bailara garen hemen. Buah, ikusgarrik. Nio, eta igualdi, aldatzen nahirek. Aizea zeo, lainotzen, oan diebi euki berdean. Hala. Ja, bera hilatzen. Leizarango bailara hau izugarri edek, kilometrok eta ez dek bukatzen. Badek, hola bailara hau errekai jarretxuz bidea hola xezat. Etzio gerrik, etzio gezar, hemen mendietzeok. Mendio estik etzeok, hemen izango baso erdea eta izango hemen bitxoa, mendin. No, oso luzea, pixkat luzea eta nahi jena izaiak. Zati, bai, hola dek, oso monotonoa dek. Bideko ase hau, azkarri jutek ez dagoek, zati, todun zeok eta sakeka jartzen zage manilarra. Orduan ba. Baina, bueno, aldapa beradek, vale? Baina, izugarri handiedek. Osa, ni haino hemen kilometro asko iken, asko. Oantxe inguratzen ditu, zari jendea oinez ikusten haino oantxe. Venga. Bueno, eta hemen ja, Andoainen jendea kotxeen etortzen da honea. Hemen kotxe uzten du eta bidea ite, orduan gertuatzen egia. Apaizen bat hilago. Otietako tunela edo. Dago hemen, bale? Hemen ja gertuatzen egia, Andoain aldea. Hemen ja gertuatzen, Andoain aldea. Gutxigo falta. Kilometro asko dira, 70 kilometrotik gora. Bueno, hemen ja ez da bide klaseak emate honek,
Laxe ematei behintzat. Zientzento klase dan, txabolatxo gazio politia, bordazulo, horbeko horretatzen. Hemen jende asko inez, así que pasei lasai. Hemen ez da leku politia, Berde zeak. Iruñak ordantzateko izen zele hortzean, garizoro haik eta hau, zer berde kolorez ezak. Gipuzko alden iruntzeak, nik Naparro Lizarusti pasatzen denen beti izen nire. Belarrak besta berde koloreatzak. Ziat, ebi gehiago edo. Oso leku atsegin baietz. Bailara politia, Leku oso atsegin, Opa. Oilarrare kukurrugu da nahiko behan du aidek. Nahiko behan du, atxaldea pasatzen aidek eta 6 tarde izango jugunuzka. Etxea, noiz atan aizen. Trena 11 eta 4 nola jaude Giruña. Ordu batzu ginizkiat. Andoain. Kaixo. Bai, hemen Andoaingo auzo baten sartzen. Zigat, hemen digora bidei daun, no? Ez da. Zigat, identifikatzen Andoaingo ze auzo ote da nau. Hoi hemen familia daukeanik, baina bueno. Hemen txebeize, trenen, buelta, Andoainen hartu dugu eta bueltan. Andoainen bideoa bukatzen demora izan ematen. Beaderoa aiatu nahi eta guztua aiatzen. Trena orduan korrika eta bukara ez diotu eman. Orduan hoxe, gorkoa bide diferentea. Ez da mendikoa, txerrendu lehina. Dauken leku aberats polit oitako bat ezautzeko moduen bat, zaulako bidea bat irudi ondon daukeulako meritu izdiula ematen, baina oso leku politik zautzen bakitat leitza inguru hortan da oso politik eta lekun berri ingurun, lekun berri igaro eta aretat askartuten da noi oso politik. Eta gore besta aukera bat izan lehik trenen muitu alde batea, bestaldea inigo arazoik eduzte ez dago arazoik ez duzten trenean sartzen batzea txerrendu edo, bueltan atot lehorreta alde no alden no ikazteitan no ez fijau eta ikazteetan nago. Ikazteetan nago antxe. Orduan, bueno, leku politik, vale? Esan ni gaur lan amutatzeko bine etorreko zizkiala kordizio, vale? Pongo balitz etxarrien jontrena, baina. Bueno, guztua postazuelako, vale? Eki bezala, traka jarriko izuet, begustai eman albatzuen, artigetu albalin batzuen, eta konpartitu, iritzen batzuen. Eki esate betela ez da diru da ez da jarrita. Bakarrik, zuen txoko geak utxi, eta euskera pixkatu lan duk sarean, bale? Hala, nahi zuen arte, agur? Bueno, hemen txeketxinez hor dizen, bala guantxe bila etorriko zezki. Hemen ikusten dut, festatako jarri duela zezenketa txiki egiteko bazatorosa edo, beti jartzen duen hori. Bueno, postata oztegetzia nola esaten da menta. Behire uzazue, nola gehatzen den, Uitziko tunelen daun zaborrea txerrindun, Uno gormigoia. Zia zarda. Eta hankak eta balak.
Justo treneko eta pare, bai. Hortaz, garbitu beharra tokatzen dugu.